Hau Carmen da, 55 urte dauzka. Egunero bere Facebook eta Gmail kontuak begiratzen ditu. Badirudi Euskaltel Fakturas izeneko norbaitek mezu bat bidali diola. Eta faktura ikusteko saioa dago hasi beharra. Zer gertatu da? Carmenek ez du mezuaren igorlea nor den egiaztatu. Horretarako ber detailes botoia sakatu daiteke. Ez da oso fidagarria. Gainera, data hori ez da gaurkoa, dagoeneko 2019 da. Web horri hau zure datuak lapurtzeko dago diseinatuta. Oso susmagarria da email susmagarri baten ondoren zure erabiltzaile eta pasahitza eskatzea. Baina nola saiez dezaket hau? Zure informazioa lapurtzeko metodo honek phishing du izena eta irakurlearen arreta erakartzean datza. Adibidez, zurekin komunikatzeko hirugarren aldia dela, donazio edo sari bat duzula eskuragarri, edota zure kontuan zerbait egiteko eskaerak egongo dira. Gainera, askotan akats ortografikoak egoten dira, orokorrean itzulpen automatikoa erabiltzen dutelako. Eta adibidean ikusien bezala, web helbidea ez da ohikoa. Ondo ibili eta ez zaitzatela arrantzatu.